Egin makitatxo bat, zei kantukua, horiek oso maitia ditugunak, eta kalia guztiak izan. Eta, bueno, hortetik nabitxu ginen, ilusio guztiekin, jaztu zenikotan ikuste zainean jende gure kantuk abestuz, beste sentsazioa hartu ginen, da esan esperientzia izan zen, 16-17 urtekin Garategoiko estudio hartan egotea, esan, oso politia izan zen. Eta, bueno, odari emituen segitzun, horrean, 2013 urte arte. Eta bazian, kantu pila bat, genezkan egia esan, kantu pila, zemakiten esan dara, baina... Goiti gora bai dauneko. Eta hoi, horre biharren diska baten beharra, benetan... zango natxua zen. Eta, ordu natea ginen, biharren diska, horre mintu ere bai, zen hona, elkarrekin natea ginuna. Eta baita, mirabe bideoklipa, bastanteko arrakazta, izan zuna, egin da oso guztotan. Atiu ginen lan horietan ebai, lehenengo bideoklipa, taliantzako, eta esperientzia beha xere oso polita. Ja orduak hori bai, kanta hoike ja jendiantzako karri zianak gutzako bastante zarrak zian. Zeriak gintuztin ja urte batzu ja kanta hori jotzen, eta bueno. Baina, hola segi bertzen ginen, eta nola ez, horren imentzua beri izakera mantenduz, eta kantak sortuz eta sortuz. Eta gaiatu geha, azkeniko 2017 honetan, txiparen aurka diskantan egon. Hemen diskontan bai, aurreko disketan bezala topatu geha, filtro bat pasa biharra bezala, aukeraketa bat, inberra kanturi. Eta hemen bertan aurkitu bituzue, bideo honetan indiun kantuk, batzuk izan behar zuentzako, zuzenean jotakoak, bastantetan jotakoak, eta beste batzuk saiatu beha behintzat, ez pekatu hori ez zitea, ez horretik kaleratu gabeko kantu bat, direktuan jotzen. Eta, hemen dituzue. Espero da gustatziak gerentzeko jizoitak batzeko. Bueno, joan esin dutzeko zatxuet, diska... Ni motxian. Hau grabatu genuen, abenduan hasi ginen, abenduan bukaeraldian. Eta bukatu genuen grabatziaz, urtarrilean bukaeraldian, zatika bezala. Eta nasketak eta hori dena urtarrila bukaeran, da otxailean ja masterizatu. Eta hoxe. Eta hasi ginen leheneko bateriak grabatu genitu. Dana bateak kanta guzti segidan, bateria. Gero bajua gainetik sartu genio, eta gero gitarra peinaten eta lukenena. Eta gero lukenena hotxa, eta gero nire kolbak, eta lukene kolbak, eta dana. Eta zedia dakan berezitasuna da, daula grabatuta analogikoan. Hau da, zinta erabiliz. Aurrekoak modu digitalean grabatuta daude, baina hau da analogikoan grabatuta. Eta soinua da askoz, belarrira askoz goxoago sartzen da, ahotsan gertutasuna askoz nabariagoa da, ahotsa presenteago da, berogoa da. Eta soinu aldi berian da... borobilagoa, gordinagoa, zein. Eta hori, eta grabatu genuen kakikin, kaki arkerozekin. Eta oso ondo jutzen dena, eta... Epa txaldeon, motxien saiatuko naiz. Galderantziz. Letreketuta dagoen azala eta diseinuan ingurun. Ez dakit nondik hasi, ez dakit oso ondo nola esplikatu. Zer netzako nire letrak esplikatzea banaka eta zaila da, eta esplikatzea behatzi letra hundi joazkin, hundi zailagoa. Horoko horrean nik uste, etxiperaren aurka izeneko CD hau pixka dela gogoeta CD bat izan da. Eta baita izan da autokritika CD bat, nire aldetik, nire bastante tipo ezkorra eta pesimizatzen egin beti, nire lagunekak egiten bezala. Eta izan da pixka bat, nire buruai aurka egiteko ideia positibista bat, eta asko lagundu itena. Eta, pixka letra di joazti, nire bizitzan, nire guretan zehar, etxitzea o pesimismo eta ematea jaten
ideiak, ez? Eta ideia hori aurka nola egin. Eta, bueno, ordenetik dago, ez dakit, batez ere asko errepikatzen da, ez dakit, pertsona kritiko izatean garrantzia, ez? Eta pertsona kritikoak inguruan ez ikustiak ematen pena eta ematen amurrua. Eta, bueno, gero sartzen dira beste idea batzuk, alderdi politikoan gaur egun Euskal Herria daun bezala ikustiak, ez? Ez dut txapa politiko izatu nahi, azkeneko postu zazpi urte ditu bakian, eta asuntoa bastante blokeauta ikuste duen. Gero ere gizalegea kanta bat erbestean kontra, ez? Londresen honitzanen hilabete bat izautu nuen jende asko, batez ere espainolakan bizitzen ezin zutelako behin familiken bizi, eta horrek pila bat ere gutxi zian. Eta hortik gero errostegiaren gaia dago, nola abestia pixkat filosofikoa, ez? Beldurrak ezaguna da. Eta, beste zeidekin, horreko zeidekin pixkat alderauta da, horreko zeidea sentimentalagoa da, romantikoa da pixkat. Nik uste. Aukerak eta egitakoan, pixkat, abesti gutza gonden hasienak, ez genuen aukeratu horrela birkez letraren gatik, baina gutza musikalki politen hasienak, ez eraten eduki erromantikoa, sentimentala, ez dutxuko dugu edo. Eta honeko 10 urte egin ditugu, eta hemendik aurrera zer, beste 10 bat diteko asmo dugu. Hoi espero dugu behintzat, bakarra ez dakit, pare bat igual, 3 edo 4, ez dakit, ikusiko dugu. Eta pixkatu izango da gure asmoa, ez? Hemendik aurrera, orain arte bezala, jarraitzea, behintzat, kantua sortzen, kantua egiten, eta musika jotzen, kontzertu jotzen. Kontzertuen hildotik, uste hemendik aurrera, bai taldean erronketako bat, izango dara aurrera behira, pixkat oreka bat edo linealtasuna bilatzea kontzertuen inguruan, zen eroan arte, 10 urte hautan kontzertu dixente eman ditugu, baina egia da ere bai, orain arte ez dugula oreka bat eduki kontzertuen datekin edo, ez dugula adibidez, egun izan dugea, bilabete jo gabe, 3, 4 bai, agian, montun batian. Eta gero batean, hilabetean, 5, 6 kontzertu, edo bilabetean beste 7 kontzertu ez dakit. Eta horrek azkenean talde batean, bere eragin ere badauka, ez? Ez barrua behira bakarrik, kanpoa ere bai. Azkenean hori gero bai notatu iten da, ez? Kanpoa behira. Eta ni uste hemendik aurrerako erronka nagusitako bat, hori izango da, ez? Gure aldetik. Kontzertuna pixkat oreka bat bilatu, kontzertuen datekin eta bai eta entxeguekin ere bai. Eta, hasieran esan barra dago, gure sorreran, dixenten zehatzen nula, egunero zezatenetik. Eta, Lukenen amak hori ondo daki. Atiake bai, kanki jain gau. Eta egira azken urteetan, gauza bat dala eta bestia dela, lana diela eta bestiala. Ezin izan dugula, entxeguen aldetik, holako jarraipen bat izan, ez? Nola izatearen. Eta nik uste hemendik aurrera ere bai, hori izango dela taldearen beste erronketako bat, kontzertukin batera, entxegua bereek ere, pixka bat, oreka bat edo, behintzat jarraitutasun bat bilatzea. Hori da. Eta, hori izango da pixka bat gure erronka nagusiak aurrera behira, eta espero dugu 3. diska bat ere etortzia. Espero dugu, hemendik ez egiten bat ere etorriko dan. Beste diskan bat, baina, gu kanta egiten jarraituko dugu, orain arte bezala. Eta espero dugu, orain arteko jarraitzailea behintzat, horrotia. Etorri berduenak etorriko dira, eta ez dianak, ez dira etorriko, baina, behintzat, orain artekoak etorriko dira. Hori espero dugu. Eta, gure aldetik, eskerrik asko, 10 urte hautan kontzertutan egontzeaten guztiri. Eta hemendik aurrera egongo zaten ere orai. Eta, kontzertuen data batzuk ere badauzkagu. Begi biztan, eta Lukenek esango izkizu. Azaroa bitarte, urrengo astean, ostialian satxoeta joko dugu, gauko 10etan. Orduan, agina joan berda zuen gauien de bakazue jutia, ez da zuezkozek. Gero lagun batean agina dongo gara, gero urriak 14an bomberenean, rukula taldea egin. 21an andoengo gaztetxe nongo gaztegunean, eta gero
azaroak 3 edo 4 ostira da, azaroak 4 hori dugu gaztetxean. Egongo gara, hori konfirmatu dazkau, eta gero bai Durangon, handikan fetxak konfirmatzeko, baina seguro egongo gara 8ean, orduan, minuta zegote bertara ere bai. Eta bueno, gaurkoa pixka noan, oain, igual espero ez du egiztu kontzertu da, baina bueno, pixka notizi txarrak eman oskizuet, bost kanta goi dugu diskokoak, eta bueno, gero nahi dunak gauian aitzagan barron joko du kontzertu bat luze luzia. Hale.